Grabatzen ari garen unean gaueko 11:09 minutu igaro diren honetan, Zabaletak eta Jakak gaur Zumaiako Aitzuri pilotalekuan Santelmoetan jokatu duten buruz-buruko txapelketa nagusiko final zortzirenetako hirugarren norgehiagokaren analisia egingo dugu. Gogoratuko dugu, biek ala biek gaur zutela txapelketako lehen norgehiagoka, Zabaleta binegako txapelketa irabazi ostetik iritsi da, Jakak berriz denbora gehixeago astebete edo gehiago entrenatzeko aukera izan du, buruz buru, baina pronostikoak hautsiz Zabaleta izango da multzo fasean datorren astetik aurrera 22 eta 15 gainditu baitu Jaka zen favorito, eta gainera jokatu diren lau final zortzirenetatik norgehiagoka bakarrean ez dira bete gure pronostikoak, eta kasu honetan izan ere Iñaki Artolak 22-16 irabazi dio Jon Ander Peñari Tolosan, eta honen bestez Alegiarra ere multzo fasean izango da. Partida oso goraberatsua izan da, Zabaleta eta Jakaren artekoa, hasieran Zabaleta jaun eta jabe izan da, sakearekin min ikeragarria egin dio Jakari. Zabaletak benetan sake beldurgarria du hor, azpitik ateratzen duenean edozein aurrelariri min egiteko ikeragarrizko sakea dauka, eta hori bikain baliatu du, eta horren ondorioz 8 aurreratu da Etxarrengo atzelaria. Gerora ordea Jakak sakea hartu du, eta Jakak ere min ikeragarria egin dio. Gaur sakean egon da, gakoa. Batez ere partidaren lehen bi zatietan, bi pilotariek sakea izan dutenean, takadak egin dituzte, eta gerora Zabaletarentzat izan da noski hori mesedegarri, baina sakearekin asko asmatu dute. Jakak ere hor frontiserdi inguruan edo sakatzen zuenean min egiten zion Zabaletari, gero gainera Zabaletak ere presioaren ondorioz eta pilota asko arrotzen zuen, eta horren ondorioz sake batzuk eraman gabe utzi ditu. Gero Jakak Zabaletak uzten zizkion aukerak ere sakea eduki duenean bikain baliatu ditu, baina orokorrean esan behar da Zabaletak gehiago izan dela piloteoan, Jaka oso deseroso eduki duela, eta horregatik iritsi da lehen dabiziko etenaldira 12-10 emaitzarekin, eta gero gainera berriz ere 10-0 partziala egin du. Hau da, hasieran Jakak egin du 10-0 partziala, eta gero Zabaletak egin du berriz ere 10-0 partziala. Lehengo lepotik eraman du partida, sakea gaizto, Jaka airez botez nola jarri etzekiela, oso deseroso ibili da Lizartzarra defentsan, eta asko ibili behar izan du, eta hori da Zabaletak buruz buru daukana, ez da pilota aurrean hartzen badu eta sakea baliatzen badu, edozeini, eta edozeini esaten denean edozeini da, min ikeragarria egiteko aukera du. Gerora Jakak pixka bat itxuratu du markagailua, 15-18 ere hurbildu da, berriz ere sakearekin min eginaz, eta bazirudien gainera Lizartzarrak beste takada bat egin behar zuela, gehiago izaten ari baitzen, behin sakea hartuta hor frontiserdian jotzen zuenean, eta Zabaletak batzuetan eraman bai, baina batzuetan arroegi errestatzen zuenean, gero bigarren pilota hori ongi etorri oizitzaion Jakari, baina batean huts egin du, eta berriz ere Zabaletak sake hartu duenean zuzenean joan da 22, eta ondorioz 22-15 irabazi du Zabaletak. Oso sentsazio onak utzi ditu Etxarrendara gaurko norgehiagokan, behar bada pilota batzuk ere galdu ditu hor jokaldiak eta egiten hasi denean, baina benetan ikusgarria da Jose Javier Zabaleta atzelari bezala zein buruz buru ikustea, eta gaurkoan berriz ere berretsi du hori. Beraz, Zabaleta izango da multzo fasean hain zuzen ere Altuna, Laso eta Dariorekin batera, partida benetan ederrak izango dira horiek, eta multzo oso polita ikusteko, eta beste multzoan berriz Artola izango da gaur sailkatu dena, Ezkurdia, Elordi eta Javi Zabala. Urrengo astean, urrengo ostiralean, hasiko dira hain zuzen ere multzo faseko lehendabiziko partidak, eta horietan zer gertatzen den, hemen noski kirolunean buruz buruko txapelketaren
analisi zorrotzak izango dituzue. Hauxe beraz gaurkoz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur.